Nire hau oroigarri bat ematia, beti baserritar bezala beti izaten zate hor, eta gure handan gehiena egiten dugu, eta aurten zua itokau zaizue, eta behintzat, eskerrak ematea, besteik ez. Mila esker.
Eta dago Nik hori ez kotxinea amaten. Ez, baina behar du ari, Ez altzen du nortzi sentitzen. Ez ba. Oh, Dios. Azkar, bai, garbitu eta... Ah, bai, nola da? Maurizio!
Atzo sartzen alderekin maixabela,